Bueno, Patri, bueno, pilota mundua, bueno, ezagutzen zenuen hori dena, baina gaur egun ustut pilota pixkate erdi utzia daukazutela, bai, ez? Duela pare bat aste jokatu nun azkenengo partidua, azken bola danibilinaz arazokin eskuetan, bai. Fibrosis bat atea zitzaidan, eta gero daukat ere zirkulazio arazoak edo gaixotasun bat, bai, eta bai. Okertu zait azken bai. Urte hauetan, eta orduan egiten un sufritu, jokatzen un bakoitzean, sufritu. Eskuko minakin, eskua morea, berotzeko ere kostatzen zidean pia bat, erreina hor gaixotasun horrengatik ere. Kaina pilota gerota gogorra guak, ez da? Bai, orain, bueno, jasi ginen tokerdiko pelotakin, bai. Eta horrek ez du laguntzen, eta bai. Negu partean eta sufritzen dugu pio bat pilotariok, bai. Neguan notza egiten du lako, eta... Oren, komentatu ditugu ikastora, ze bestela, baina badakituaren, bueno, takoak eta jartzeko itzaldek ematen dituzula, federazioarekin ere lan jarraitu behar duzula, bertso pilotare proiektu hartxo martxan daukazula, osea, pilotaren inguruan eta frontoietan ez ikusi, hor bai. Bazabiltzala lanean bai, eta badirela proiektuak. Segitzen dut. Baina, a ber, zure ikastaroak, bai. Ze, abidez hau da, bueno, emakumentzako bakarrik, ezta? Bai, bueno, ikastaroak ematitut plaza, emakumeak kirol klubaren bai. Barruan, ematitut, bueno, itzaldiak eskoletan ere, baina gero eskalada eta mendi orientazio ikastaroak. Aurten ere atera dut arroil jetxirako titua. Bai, udauntan, ez da gaina praktikak eta guzti. Bai, aurten buru belarri bilinaz arroil jetxirako titulakin, gogorra izan da, askotan bar ginelako 8 egun Pirineotara, gero torri, bai. Gero 6 egun Guarara, etorri, orduan dedikazio osoa behar dozu, ezin nun bai. Entrenatu, ezin nun apenas lanik egin, hortara egonaz, kurtso ateatzen, ikastaro ateatzen, vale. eta horrekin ere, ba, eskalada eraztapeneko ikastaroak emate ditut, eta, bueno, mendi orientazioa dara mazki dia 6 urte ematen, plaza emakumea... Eta hori zer da, osea, usten dituzu emakumeak hortxe mendian galduta, eta, ez, ba, hor duzea orientazio mota da hori. Ematen dugu... Tipo, konki, santzi utzita, jake zer, buske la vida, ozer! Konki kiseoko batzuk ere gondira nire ba, bai. Orientazioa lantzen, ba, baina... Ba, amino nobeki biliko ziren, baina, elburua da, emakumeek konfiantza hartzea eta era seguru eta autonomo batean junalizatea mendira beraien kabuz, bai mendira, baita eskalatzera paretetara. Jakin, nun dauden arriskuak. Zaskotan uste dute arriskua dagoela mendia altuetan eta jende askok claro, zuloa aurkitzen du mendi txikietan. Bai, eta belainoa sartzen bada, oixen, eta guraldia ez baute behiratzen, oibilbidea ez badute aurretik etxetik prestatzen, ba, hor sartu aldira.